Aitaren eta semearen eta Espiritu Santua izenean. Jauna zuekin. Segideok, aitor ditzan mintasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu da bezala. Zure semeari eta piztu dela aitortzen du gure fedeak. Egizu, zure hori naiz, eriotzean zure semearekin bat egiten, uxerramo zure zerbitzaria, misterioren bidez poztu da bila, haren piztueran ere parte izateaz. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jobe liburutik. Jobe honela esan zuen. Hain idatzia balian nire hitzak. Hain liburu batean jarriak baletuen urdinezko eztenek berunean eta betirako ezagriagarrian. Nik badakit nire salbatzailea bizi dela. Eta azkenean zutituko dela guraren gainean. Nire largoa galdu ondoren, haragirik gabe ikusiko dut jainkoa. Nire honek ikusiko dut eta ez beste. Jauna, esana? Aldiatan, Jesusek egiak zerura jaso eta honela egin zuen otoi. Aita, hau da nire naia, zuk eman dizkidazunak, nina gokeen tokiak nerekin egotea. Nere aintza ikus dezaten, zuk nire emandako aintza. Mundua izan baino menagotik, maite izan zuzulako. Aita zuzenan, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut, eta hauek ere ezagutu dute, zuk bialen duzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere, zuk nire didazun maitasuna haiek izan dadin, eta ni ere haiekin egon dadin. Jauna, esana.
Heriotza beti da kolpe gogorra. Eta gainera, heriotzak nolabait ere gogorazten digu gure izaera nolakoa den, hilkorrak erala, ez gaudela mundu honetan betiko. Erromatarrek latinez esaten zuten odie bi rastiri, gaur neri bihar zuri. Horixe da, heriotzak nolabait ere gogorazten diguna, gure izaera hilkorrak erala, ez gaudela betiko. Eta errealitate hori gogorra da batez ere heriotzako momentua aiatzen denean, eta gertuko erentzako ez dira kolpe gogorra. Badakigu hil gara daukagula, baina aiatzen denean beti denontzako, gizaki guztiontzako gogorra da. Horregatik, heriotzaren aurrean oso gauza beharrezkoa eta mesedegarria da gure izaera horren inguruan hausnarketa sakona egitea. Zer bera, nondik gatozen, norakoa zen, zein da bizitzaren esan nahia. Jesusek erakusten digu, eta ez bakarrik Jesusek, beste esan genezake leku askotan hartu dezakegu gauza bera. Gure izaera, gure existentzia, ez dela kasualitate huts bat, inongo zentzurik ez duena. Munduaren existentzia, gizakion bizia, ez da besterik gabe kasualitatez eta inongo zentzurik gabe sortu den zerbait. Baizik eta jainko batek egin gaitu. Jainko ahal guztidun eta Jesusek erakutsi digu on batek, maite gaituen batek egin gaitu. Horregatik, gure existentzia hori berarekan oinarritua dago, berak egin gaituelako. Eta gainera, Jesusek ezer hartu utzi bat digu, hoxe izan da, egin gaituela, maite gaituelako, eta jainkoa ona eta errukitsua dela. Horregatik, naiz eta mundu ontako gure ibilbidea bukatu, eta naiz eta momentu hori beti gogorra izan, nahi du Jesusek, sinistunok, kristauok, garbi eukidezadula itxaropen sakon hori. Jainkoak eginak erala, gure bizitzak zentzu sakon bat duela, heriotzak ere baduela bere zentzua, eta heriotzaren ondoren badagoela bizia. Eta egin gaituen jainko ahal guztidunarekin berriz ere bat egiko dugula, eta bera beso zabalik esperoa dugula. Errokitsua delako, maite gaituelako, hartzai on batek bere argi bakoitza ezagutzen, maitatzen eta zaintzen duen bezala, berak ere gurekin hola jokatzen duelako, hala erakutsi dugu Jesusek. Horregatik nahi du, heriotzako momentuan sinistunak naiz eta min hori sentitu, naiz eta kolpe hori hor eduki eta hori beti izango dugu, baina nahi du itxaropenezko izpi haundi bat eukidezagula beti gure bihotzean. Gaurkoak gure anaia despeditzera hemen elkartu bera. Ustekabean joan zaigu eta gure eskerronez despeditzen dugu jakoiko nari eskatuz. Lau urtez auzoak izan ginen. Hasi balkoitik balkoia, askotan saludatu, kale egiten, anegotetzen balkoian, gure herria horretan ze importantea den presentzia. Guk jaurituta duzela, egun bere ikusten ditugunak gero falta direnean, ohartzen gara ze importanteak direnak, ze beharrezkoak ditugu, eta ze gauza hautia da, egunero ikusten dugu jendea, saludatzeko, ezagutzeko aukera izatea. Akaso ez dugu, konversazio sakon eta luzenik izango, baina saludu horrek, egun zemuduz, izango den kontua esan horrek asko balio du. Eta zenbat aldiz, hemen eman ikuen dautetan, eta gero ere, hemen egontu nahi zen, segin garamazkidak guztia guetan, zenbat aldiz, hor Hermon ikusi izan dut. Gaurkoan, bestelako despedida egiten diogu, baina
Ez esan genezake despedida itxaropenik gabea, baizik eta egun handira arte gu ere joango gera, ezakigu noiz, baina gure esperantza hori da, han berriz ere elkartuko gerala. Eta gainera, gure hildakoekin egun harremana ez dela heriotzarekin bukatzen. Horregatik, gure jainko onari eskatzen diegu, gure segidearen alde. Goiko zeruan har bezala, han izan bezala atxeden, han izan bezala zoriona, eta handik egin bezala gure alde. Eska dezagun dinaren alde, Kristo bitarteko hartu, gure botoitzak asko dezake, arenarekin elkartu. Jauna, Ramon zure sartitzariaren salamenerako esleitzen duzugu opari gai hau, eta zure dioz onari eskatzen, zure semea saltatzaile gutiratsua dela sinesi zuen honek, harki dezala orain epaile errokitsua, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin
zen bidezko eta salbatzeko nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz, santu, kangoiko guztio beti ere gorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera benetan behita, guztiok betiko gilez gaitezen, gehiago oraindik, bere bizia eman du, guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, haingen taldeekin batean gorresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Era berean, afalondoak kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleek eman ziren esanez. Artzazue eta eran guztiok aurrero ekolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren egola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizurean nire okinari. Gizaldi guztietan
bizi daitezen eta estuakietan sendo. Beti zorionaren itxaropenean, Jesus Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaila. Jesus Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala emaiozu elizaren bakea eman batasun. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Zure bakea ekarri. Aita, ayuna, oza, maitasun, ayuna.
Gipuzkoan bai zinen eta Gipuzkoan gehien gustatzen zitzaizuna familiarekin elkartzea zen. Zurazkena armasak ere familia zinguratuta izan zenituen. Duela 35 urte etorri zinen eredura, eta familia eder bat osatu duzu, amonarekin batera. Ume zinguratuta pasa dituzu egunak, alabak, bilobak eta beranduko guti, biloi parkera eramatez, eta eskola. Laguntzeko prest azaldu gara beti, senar eta aitona ezin hobe izan zara, ez izan zalantzak. Asko maite zaitu, ez zaitu inoiz hartuko, utxura handia utzi duzu gure artean, baina beti egon zara gure bihotzen. Ez zaitu inoiz hartuko, eskerrik asko aitona. Eskerrik asko aitona gurtzera etorri zareten guztiak. Lo primero, me gustaría darte las gracias por haber sido un gran marido, un gran padre, y para mí un gran abuelo. Me has visto crecer, al igual que yo a ti. Desde bien pequeña has estado a mi lado, sin dejarme solo en ningún momento y mostrándome siempre tu cariño en cada beso y abrazo, pero sobre todo has estado presente durante mi vida. Me acuerdo de cómo me llevas a comprar patatas cada vez que venías tú y la mona de visita. A pesar que la mamá nos echaba la bronca a ambos, a ti por comprármelas y a mí por comérmelas. También me acuerdo de cómo me llevas a los columpios y me podías pasar a tu lado y al lado de la mamá, de cuando me tiré cuesta abajo con aquella pequeña moto de plástico, y de cómo me vinisteis corriendo tú y la mamá detrás mía. Tengo miles de historias como estas, y voy a llevarlas en mi corazón para siempre. Durante todos estos años, tu presencia ha sido esencial, y a pesar de no estar entre nosotros, sé que me vas a seguir acompañando y cuidando durante toda la vida. No he encontrado las palabras para agradecerte realmente lo que has sido, y sé que tampoco las voy a contar, pero voy a estar eternamente agradecido. Por último, quiero que sepas que siempre vas a estar a mi lado de una forma u otra, y que tu recuerdo va a estar grabado para siempre en mi corazón. Mucho está desatado mi alma y es lo mejor. Beti denik eta beti denik.
Eta, honen aldeko bederatzi urrenari, ostiralean hasi emango diogu Santa Cruz Erdiken. Eta, orain, kanpo Santiago dela bide horretik, azken erresponsoa egiten.